Eta aldi beria mingaina eman berdio, bale? Venga. Kontatu, zertan datza zehazki egiten dezuen test hori? Nundikan noa, esaten dezun bezala, ez da? Jendek askotan beti izateko, jende pesimista asko dago, eta nik ez dut ezertako balio, nik ez dit, ez dakit. Eta azkenien esaten dezuen bezala, dano dakaula zerbait barruan balekua, eta benetan, atea inbiar dana, ez da? Loratu inbiar dula horrek. Bai, nik uste talentuaren kontzeptua beha, ez? Askotan, gure gizartean, askotan guk erabiltzen duen kontzeptua da, inkluso prostituita dauen kontzeptua, eta da, asko erabiltzen da, baina askotan ez dakigu zer dan bez, ez? Orduan, guk talentu ulertzen dugu pertsona baten gaitasun denan batura, ez? Orduan, danok daku talentu bat, kontu da zuk bilatzea zure gaitasunak zeintzu diran, eta horrek lortzen badituzu batzea, eta zure eguneroko praktikan martxan jartzea, zure talenturako bide hori eraikitzen zabiltza, ez? Ze talentu ere, gaur egungo telebistan edo komunikabideetan eta saltzen da zerbait iritsi ezina bezala, ez da? Emanteu izan behartzala izar bat, edo izan behartzala, holtza gainean da estadioa betetzitun tipo bat, ez da? Baina talentua gauza askotan daude, eta nik askotan esaten detena, daneako balio berdu, eta igual hor da ona holtza gainean da egundoko artista dana, igual ez du balio estadio horren komuna garbitzeko, eta hortak hori doaiak behar dira, ez da? Hori da. De hecho, guk tresna honekin ez, bederatzi gaitasun multzo, gaitasun mota ezberdin identifikatzen ditu, ez? Eta horri interesgarria da zergatik. Printzipioz, bai eskola mailan, ez? Gazte-gaztetatik zein gero, lan mundu profesionalian bai, gaitasun horietako batzuk, estatus gehiago daukate, baloratuago dagoz, hobeto ordainduta egon aldira, edo ez, eta orduan, askotan zuk esan duzuna, ez? Pertsona batek euki alditu gaitasun batzuk oso interesgarriak diranak, bai akademikok izan, gero lan profesionalian, lan munduan gauza batzuk egin alizateko, baina askotan norberak identifikatuaren gaitasun hori igual badaukala, esaten dugu, baina honek ez dit balio destakatzeko edo, ez? Gizarte mailan oso baloratuta egon zerbait izateko. Aldiz irakurketa hori da, ez? Bai, baina zu benetan bizitzan, gustora, egunerokuan, zertan sentituko zara ondo, ez da? Zertan moldatuko zara gustora, modu natural baten, eta normalean, zer gustatzen zaigu da hori? Kostatzen zaiguna eta trankasia barrankaz gabiltzazen hori, edo benetan modu natural baten ondo ateratzen zaigun hori, ez da? Bai, normalean normala zaibiltza izena, ez da? Tranka, kostatzen zaigu batzutan liatzia esatean apizkat eta hor lieuta hotia, eta hor murgiltzen geha, baino azkenian lasai bizitzia eta guztu ebitzia baino gauza hobeik ez da. Eta esan ditu behatzi talentu desberdin, ez da? Zeintzuk dira behatzi talentu horiek? Goziari bai esateko zazpi goze mota daudela. Kapate, bakarra dala benetakoa. Bai. Bai, kasu honetan behatzi gaitasun edo izango liake, eta gero eruen bature izango litzake talentu, ez da? Sakondu halko gehiago, baina hitz bakar baten edo zelabait bakoitza identifikatzeko, bat egongo litzake adibidez analiziarekin lotuta, datuen analiziarekin, eta kasu horretan igual zientziarekin gehiago. Beste bat egongo litzake antolaketarekin lotuta, kudeaketa, antolaketa, gestioa. Beste bat lan sistematiko edo funtzionaltasunarekin, lehen esan desuna, adibidez, hau garbiketan dedikatzen dana, edo honen mantenimentuaz, edo zerbitzu bat eskaintzen duna, edo zein lekuetan, funtzionaltasuna, jendeari bizitza erraztu. Beste bat sormen artistikoarekin edo artearekin lotuta, beste bat akompainamentuarekin, edo jendeari laguntzearen ideia horrekin, beste bat komunikazioarekin, da segurazki horzuk eukiko dozu, gaitasunen bat zukaldera izango, bestela telebistan, eta gero beste, bi geldituko zian, bate intuizioarekin edo barruko sentsibilidade horrekin lotuta, eta beste bat oso kurioso dana, baina maitasunarekin edo laguntzarekin lotutakoa. Bai, hori asko badaude, ez da asko daude, bai, maitasuna ematen gehiago gozatzen duela, eta hona diala jasotzen baino, ez da? Bai, eta modu naturalian, joera, arazo baten aurrian, beti lehenengo besteak ondo dago zen edo bestei laguntzia, ez? Amak izateitu gola, amak, emakumeak eta ze kategori doaia hundila hortan, bai? Oin, kuriosoa dana zer da, adibidez, eskola mailan, gu irakasle gara, hori non baloratzen dugu? Ze azterketetan, ebaluatzen da, bestei laguntzeko gaitasun hori. Espediente akademiko horretan, nun ebaluatzen da. Orduan, guk ikusten dugun hori da, lehen esan dugu, bai gizartean, baina eskola mailan
lehenengo aipatu da bezen, egoitzek aipatu da bezen, analizirako, ikerketarako, kudeaketarako, errepikapenerako, sistematizaziorako gaitasun horrek oso baloratua dira. De hecho dira, gehien bat, eskola mailan eskatzen dira zenak. Eta orduan, ikasle honak eta txarra daude, ez, jaiotzaz gaitasun horiekin jaio bazara, zorionez edo sortez, eskolan gauzak erraz ematen zaizkizu. Ez da orduan, etiketatzen zaituzte ikasle on bezala, baina da... Pertsona inteligentia bezala eta balekoa bezala. Eta bestia pixka baztertzen joten dira. Hori da. Eta gainen, ustez, garrantzitsuna ez da kanpotik tontoa bezala ikustea, baizik eta berak bere burua hola identifikatzen duela, ez da? Zenbat gaztekin egon gara azkenengo 2 hilabetetan, hori, eskolan ez diela ondo sentitzen, uste dute ez dutela esertako balio, eta 15 urtekin autoestima baju horrekin, dana beraka. Eta, karo, gurekin egonda ikusita, ostras, gaitasun batzuk badituzte, ez da egizer, eraldaketa hortxe azten da. Bide bat da, ez da bapaten aldatzen den zerbait, baina, gutxienez autoestiman eragin badu, eta poliki-poliki ikusten dute, ostras, ez, ni zerbaitetan ona naiz, ez? Horatzen naiz mutil bat, esatezuela, ostras, ni nire gaitasun bat konstantzia da. Eta hori balore handia da lanerako, ez? Handia, ez, handiena igual. Eta, etxean eraldaketa izugarria, hurrengo gunean, ez da? Horrekin bakarrik. Ze gauza ona. Eta hau guztia, nola ateatzen dizuet doaiak? Ze galdera itezuet? Zein da test hori? Zein da... Ematen dau magia dala. Hori kaskatu. Hola, askarro egozikoa, bai. Kaskatu, pixkatola, klak, eta hola, momentu batean ja egozingo zaigo. Enbede hon... 30 minututik gora patata egosi zai, hola egosiko zaigu zeituan. Hemen txegota, eta hau, onia. Tipulina. Bota, moztu indizut eta zer ginean. Hori, ez? Test psikometrikoa da, hau da, galdetegi bada, eta dira 57 galdera. Eta guk geuk lehenengo aldiz bete genunean test hori, askotan bukatzen dozunean esatuzu. Bueno, baina, galdera hauek erantzun da nire gaitasuna eta nire talentua zein dan esango diazu, eta sorginkeria ematen dau, baina bai, gero horra ateratzen diran zenbaki eta datu horietatik guke egiten dugun irakurketa horretan, bada pasada bat zelan definitzen den pertsonaren esentzia hori, ez? Benetan modu naturalean barruan daraman hori, bai. Eta, galderan bat gu jakiteko gutxi gora bera, ze galdera mota dian, nondik noa jotzen duen galdera horiek? Bai, askotan galdera gehienak daude lotuta lanbide batekin edo jokabide batekin, adibidez. Izango zinake medikua, dago galdera bat, edo izango, edo beste galdera bat igual jarrerakin lotutakoa, lehenesten duzu besteak zure buruan aurretik, hor tendentzia bat badago, ez da? Aitorrek aipatzen zuen magia horretan dagoena da, atzetik dagoen lanketa horretan, eta testak beratzean egiten dituen eraiketa horretan, gero kombinazioan, hau da, gaitasunen arteko kombinazioan, ateratzen da pertsonaren argazki bat, eta gazte gehienek esaten dute, eske, ni naiz, hori ni naiz, eta askotan konfirmazioa bat da, Baina, karo, 14, 15 edo 16 urtekin konfirmazio hori jasotzea, ez? Oso balekua da, gero, jakiteko askotan, betu, ni 40 urte eta guantxe hemen hau, baina askotan, 25 eta guantxikan ez dakizu zena esun izan, o zena esun nin, da askotan hauek asko lagunduko be, eskolatik atatekoan jakiteko pixka zerta bideratu, eta kezka dazkan jendiai, gehien garbi balin bakazu, dudik gabe. Buruak eskate izuna, baina bestela, kezka balin bakazu, pixkat bideratzeko oso herramienta ona, ez da? Bai, eta gero, zer ematen zaizun erraz, baita, ez da? Zen ikuste askan urteetan gure gizartean pekatu dugula pixkate esfortzuaren, kultura horretan, eta ematen dau zerbait espasaizu pila bat kostatzen, eta kriston lan egin, eta olako lan titaniko bat egiten espozu, baliorik ez daukala. Eta zu zerbait berez oso erraz egiten badozu modu naturalean da oso ona basara horretan, hor bai, gogoa jartzen badozu eta lan egiten badozu, horrelduko zara maila batera, ez da, zure potentzial guztia aterako duzuna, ez? Orduan, hori kontutan euki behar da. Ona, egia esan, ni hostele izan iten lana eta hor asko igertzen da, ez da? Bai, osene balio barra neoteko, osene barru neoteko, eta azkenean batzuk doaia dazka, ez da? Jendiak neoteko, eta beste atuk kostait, ez aio? Kostatzen zaione, igual hobeto, patatak iten barruan, da bestia goxatzen jende artian, ez da? Hori da, zertzanean jende aurrian berbetan egon behar bada, eta hor, sufritzen badago, ez? Dezer oso baldin badago, ojo, hori egunero lan horretan ibiltziak, gero... Igual gaitza ez, baina igual bai, eta... Bai, kaltia inleik, ez da, orduan, hori oso importantia da.
Bueno, gaur egun nik uste dut, gaitz asko sortzen dela bai, gure elementuan ez gaudelako, ez? Ken Robinsonek bere egunean aipatzen zuen elementu hori, ez? Ni baldin banabil lan baten, ez datorna nere gaitasunekin bat. Eta, bueno, 5 urte, bale, baina 10, 20, 30 urte. Beti horren aurka, ez da? Bueno, launak, hementxe, datu